Debabarrenean baditugu azpiegiturak berrikuntzara bideratutakoak eta hezkuntzara bideratutako zentroak ere bai. Berrikuntzara bideratutako azpiegituren artean aipagarriak dira Tekniker berrikuntza zentroa edo baita Asmaola proiektua bera ere. Batez ere bi proiektuok Baierako enpresa txikien funtzionamentua hobetzera bideratutakoak dira. Hortaz gainera esan dudan moduan, hezkuntzara bideratutako zentruak ere badira, aipagarrienak esaterako unibertsitateak, Eibarko Unibertsitate Laborala edo UEU bera, eta lanbide heziketara bideratutakoak Elgoibarren IMH edo Eibarren bertan Armeria Eskola. Nire galdera dena den beste bide batetik doa, gure Baieran, Debabarrenean izan da industriarako ekintzaietasun tradizio handia, eta jakin nahi nuke nola ikusten duzuen gaur egun ekintzaile kultura hori Debabarrenean.